Nire ustez, memoria buruz orokor, lan handi bat egiten dagoela, Espainia guztian egiten dagoela, lan handi bat, eta beharrezko dela eta tradizionala, baina nintzen garrantzizko dela, dire gauza galatik lortu zematek gehiago eta hainien honek tokizok eta gorputzik bilatu. Eta egon ditela konsientzia bat ez ditela mugidu. Ez ditela paso barrido eta negozo. Baina ikusten dut larra intertenitzen bara honeaz, nire ustez, dekule arrizko bat eskalotak oso komplexua zera, izartzen nik errazui badeket, zerretik iztuzti jenti botatzen ez da. Eta orduen, ez da bakarrik errazui egitea, ez nola jenti etzeak ondozi. Eta momentuek lortzen bada, zema eta gehiago gorputzek identifikau, tokizek identifikau, eta abar, igual esan bida momentu baten, enjogu kopuru bastante interesante bat, eta behar dugu beste gauza gehiago. Binoz, igual entretenidika larregi, ero jentie interesaurik izako nahi. Binoz, atalde ikusen gorputzek eta ikusen tokizek, baina larri deitzen zen, astungo gara, ze pasetan izako. Hori arrizku dira, nire ustez.